Lau atalez osatutako 2020ko telesaila da, Txintxua Filmsek ETB-rentzat sortua. 2021ko ikusentzunezko argia saria jaso zuen. Euskal kostaldeko arrantza portu batean girotzen den intrigazko istorioa du oinarri, eta askok Euskal Noir edo Basque Noir etiketa jarri zioten. Aktore protagonisten rolak Eneko Sagardoi eta Nagore Aranburuk jokatzen dituzte. Eta gainerako aktore zerrendan ere izen garrantzitsuak ageri dira. Iñaki Beraetxe, Sara Kozar, Ander Lipus, Iraia Elias eta bar. Gaur, klaketan, ondarraoak. Klaketa. Gaizka Izagirreren eskutik. Euskal zineari buruzko podcasta. Koldo Almandoz, ongi etorri. Mila esker. Zine egilea, kazetaria, zer moduz, zaude? Ondo. Gustora bai. Beti, bitxia iruditzen zait, o gustatzen zait egitearik eta ea Wikipedian ze jartzen duen gonbidatu bakoitzari buruz, eta zurean betidanik jartzen duen zerbait da, eta hau aipatu nahi nizun, zeneri bitxia egiten zait, beti ez dakit ados zauden. Jartzen du zinema munduan rara abiz hoietako bat zehala, formatu laburreko lanen defendatzailea, inongo korronte edo bandotan sartu gabe. Hori jartzen du. Ez dakit ados zauden, edo momentua dan orain hori kentzeeko. Ez dakit Wikipedian izena izatea ere harritzen hau, baina ez dakit laburren metraiena bai, naiz, labur formatuaren defendatzailea, geroz eta gutxiago ere, iruditzen zait laburren munduak ere, pairatu duela nolabiteko aldaketa niretzako ez oso baikorra. Zer zentzutan, esaten duzu? Nik uste beste alorretan bezala prestigioa irabazi duen heinean esperimentatzeko eta arriskurako gaitasuna galdu duela, ez? Neri oraindikan ez, harritzenak gaur egun ikusten dituzu 80.000, 100.000 euroko aurrekontua duten laburmetraiak. Laburmetraiak. Eta gero eta ohikoagoa da hori, eta gero eta laburmetraia bada formatu bat bere baitan, baina niri beti ere iruditu zait, jende berria edo esandakoa, ez? Arriskurako eta jende berriak bere lehen pausoak eta emateko tokia, eta gaur egun ez da horrela. Gaur egun baloratzen da asko, derrepente, aktore edo aktoresa oso ezagun bat izatea, zure laburmetraian. Gaur egun ja laburmetraik sartu direlako goia, adibidez, sarietarako, gu laburmetraiak egiten genitunean, guri goiak porkulo ematen zibuten. Berdin zitzaigun goiena, ez? Guk beste modu batera bizi izan dugun mundu hori, gutxiago ginen ere, baina, ziurrenik hori da, laburmetraik prestigio irabazi duten neinean, prestigio horrekin ere badator beste guzti hori. Baiz, egia dazuk, Sifo Fantasma, Oreina, film luzeak egin dituzu, baina tartean laburren aldeko autua jarraitzen duzu egiten. Ze batzuk, zinegile askori entzun diet esaten, film laburra dela nolabait zubi bat film luzera iristeko, ez? Eta behin iristen diren utzi egiten dute, baina ez da zure kasua. Hori ere bada, eta ez dago gaizki, nik uste askoz ez errazagoa dela film labur batekin ikastea, ez? Film luze batekin baino. Eta bestetik ere egia da, gero eta zuzendari gehiago, edo luzemetraiak egin dituztenak, laburmetraiera eta itzultzen direla, hor badagolako, adibidez, Movistar bat, edo Canal Plus bat bere garaian edo, dirua sartzen dira, baina ez dakit gaur egun egiten den moduan, ez ote dion ere hainbat jenderi eta hainbat proposamenari ere ez dakit lekuak kentzen, ez? Neri beti gustatu zait, nik laburmetraietan beti lan egin izan dudalako askatasun handiz, ekipo askoz ez txikiagorekin, eta ez dakit gustatzen zait espiritua, ez? Akordatzen naiz Oreina eta filmatzen ere ginela, momentu nahiko tentso batean edo nere atzetik, badakin nork esan zuen, baina harpentsatzen du eset, norbaitek esan zuela, ez? Gaztera esan zuen, esto parece el rodaje de un cortometraje. Oreina pelikulan esan zuen? Hori filmatzen ari ginela. Eta neri horrek ilusio egin zidan, ojala, ez? Baina ez esan zuen tonu despektibo batekin. Claro, hori, hemen, ez dakit ze pentsatu guen, ez zela oso profesionala, edo amaterra zela, edo egia da, neri rodajea eta Oreinaren rodajea ez, izan zen, abentura bat izan zen, natura erdian, ibaia, barkuak, ez, pixka nere fizkarraldo txikia izan zen, eta nik ura asko disfrutatu nuen, baina, bada jende bat, igual behar duena, dena askoz ez, modu industrialagoan edo, prestatua izan.
Baina niri laburmetraiarena beti iruditu zait, ez? Ja, esentzia hori, ez? Ezakit, berezia. 7-10 pertsonako talde batekin, jendeari berdintzaio kotxea konpartitu, ezakit, zu Ja, joan talde zure izaera bidea. hori igual gehiago nabarmentzen da, edo elkarlana, edo ez dakit. Ez? Bai, Igual- espiritua, badago espiritua. hori espiritu bat, ez? Bueno, lanaren aldekoa, eta elkarlanaren aldekoa edo, ez? Eta gero, askotan igual ez da perfekzioa bilatzen, baina bilatzen dira beste gauz batzuk, eta nik uste hori mesederako izaten Mesederako. dela. Fitzcarraldo aipatu duzu, hau ezakit patua dan, baina Fitzcarraldo gero saioaren amaieran aipatuko dugu. Hala. Ez badakit, disfrutatzen duzula bereziki errodajetan, ez da? Errodajeak eta gustatzen zaizkizula. Zure lanaren parteetako bat errodajea disfrutatzen duzu, ez? Errodajean. Bai, junez ikasten, ez? Rodajeaz disfrutatzen, zer rodajeak ere bizituzu tentsio handiz, ez? Une tensoak direlako, eta asko dagolako jokoan, eta bueno, ez dira errazak, baina, bueno, nik uste urteekin, eta adinean goranoan einean, gero eta gehiago disfrutatzen ditu dela, eta bai, eta bada eroso sentitzen naizen nola inguru bat. Gaurko saioaren edo podcastaren izpide, bueno, eduki asko aipatu genezake, zure kasuan, baina ondarragoak izango da, pixkata itzakia. Ikusentzunezkoan murgildo aurretik, bueno, Formazia Beltzaren editorea ere bazara, hemen daukagu Natasha, asko disfrutatu nuen komikia, hemen gainera bide batez, keinu txiki bat badago, ondarragoak, bueno, estena bat ageri da, Eneko Sagardoietan Agorearan buru pertsonaiena. Eskubideak ez ordaintzearren. Eskubideak ez ordaintzearren, gomendatzen dugu, Natasha, ja baditu, bueno, hilabete batzuk, Bai, urte. baina gomendatzen dugu, berdin. Hau hasiera batean, fikziozko ikusentzunezko bat izan batzuen, ez da? Bai, hau pelikula batzen, Oreina egin ostean, Oreina bazen pelikula bat pixkat krepuskularra, ez? Jende heldua eta gizon helduak eta gizon gazte bat ola tartean zegoela, bueno, alako aldirietan kontatuako historio bat, hiriak natura topatzen duen tokian, eta abar, eta Natasha bat zen oso historio urbano bat, neska gazteek eta, ez, bueno, protagonizatuta, baina, bueno, ezinezko izan zen ura aurrera ateratzea. Neri bakarrik interesatzen zitzaidan pelikula hori, dirudienez. Eta, bueno, da zentzu horretan, azkenean, novela grafiko edo komiki bat izaten amaitu zuen, eta ni horrekin oso kontentu nago, ze berez, gero oso kritika honak izan ditu komikiak, oso ondo funtzionatu du, itzulpenak izan ditu, eta, bueno, nolabaiteko badoka sentsazio bat hori, pelikula izaten ez zuen amaitu, baina ala izan balitz, pelikula ederra izan zatekela, ez? Orduan, bueno, nik nire buruan banuen, genukan kastina, eta orduan, munduak pelikula bat galdu du, eta komikia irabazi du, novela grafikoa, oso ondo. Bueno, ondarragoak, telesaila. Bueno, Euskal pantalla txikiaren historian, harakatuz gero, egia da, zoritxarrez, azken boladan euskarazko eduki gutxi daudela. Baina 2020 garen urtean, bueno, bapatean esan behar nuen, zuretzako bapatean izan izango, baina batzuentzat bapatean ondarragoak iritsi zen. Eta, bueno, nik sortea izan nuen, aurretik ikusteko, eta ikusi nuenean, pentsatu nuen. Hau jendeak ikusten duenean, ze sentsazio aukin nuen, ez bazen garaia horrelako zerbait ikusteko. Egia da, galdetu nahi nizula, bideo batzuk ikusiko ditugu jarraian, baina zuk badaukazu, bueno, nolabait, agian ez zaude ados, baina egiletza lan bat, edo, bueno, zure ibilbide guztian, zure eskua antzematen da. Zure egiletza, edo, bueno, zine de autor esaten den hori, ez? Nola egin dezu, nola egin zenuen, zure egiletza horri uko egin gabe, genero hain berezio honetan murgiltzea. Kasu honetan, bueno, askok bask noir, euskal noir, thrillerra, euskal arrantza portu batean girotutako telesaila da. Nola uztartu dituzu bi alorroiek, alegia, zure egiletza lana ez dezu galdu, baina aldi berean sartu zea, bueno, terreno batean, bueno, ez dakit zeitzera bili, komertzialagoa edo eskuragarriagoa. Ez dakit horretan oreka bat bilatu nahi izan dezun, ala ez? Bueno, azteko nik ez dut nire lana asko aztertzen. Osea, ez naiz oso autopsikoanalisiaren aldekoa. Bai, askotan bizitza ere, ez, aurrera egiten duzun, hola, ies moduko bada, eta pelikulekin gauza bera, baina nik argi nuena zan, edo argi duena da, berdintzei laburra izan, seri bat izan, edo pelikula bat izan, nik ondarragoak planteatu nuenean ez nuen bereiztu, telebistarako izateagatik ezberdina izan bertzuenik, ez planifikazioan, ez ambizioan, orduan,
argi dago hor, arazo edo muga batzuk zeudela, aurrekontuak eta abar, baina planteamendua beti izan zan, historia nahi genuen moduan kontatzea, ez? Nahi genuen estiloarekin, edo irudiarekin, eta musikarekin, eta orduan, argi dago, narrazioari begiratuta, telesailek eta pelikulek ezberdintasunak dituztela, ez? Kapitularra izanik, gauza goian, behian, hor estruktura kontuak eta badira, baina serie egitea plantatu genunean, ambizia hori izan zen, ikustera, bai egiterako modua, zinearen modua izango zela, ez zela telebistaren modua izango, honek dituen arazoarekin, ez? Ez da inbeste realizazio kontu bat, baizik eta rodaje kontu bat, lokalizazioak, hori batetik, eta gero bestetik ikuslearen ere, nahi genuen, izatea zerbait, atraktiboa, eta ez gaizki ulertu, baina zuk esan dezuna, ez? Batean, harritzen gaitu euskeraz horrelako zerbait ikustea, baina euskaldunak munduan bizi gera. Esan edet, ez gaitu harritzen, beste norbait egiten dunean, baina ez euskaldun batek egiten badu, bai, ez? Eta niri horrek, mina ematen diela esan nuen, ez da mina ere, amorru ematen dit, mina baino. Enaizelako gutxiago sentitzen euskaldun izateagatik, enaizelako gutxiago sentitzen, adidez, kasunetan, euskeraz seri bat egiteagatik. Orduan, ez dakit, hor badago zerbait, nik geroz eta okerrago daramadana, nire bizitzan, ez? Hizkuntzaren autuarekin zerikusia duena, eta gure buruaz pentsatzen duguna, eta euskal gaiak jorratzen ditugunean ere, askotan irutzezet fikzioan, gure burua eta gure pentsamendua eta ideologia berresten duten lanak bakarrik interesatzen zaizkigula. Euskaldun gisa, baina gero ikusten ditugu, beste plataforma guztietan adibidez. Nazioartean ez daukagu guk. Filtro hori ez dugu, baina batean gure gauzak egiten ditugunean, filtro hori aplikatzen dugu. Ezta nik ez dut alarkorik egiten, orduan, zentzu horretan ondarroak ala plantatu genuen. Hori lotua, egia da, aurrera hogin nahi nizula galdera, baina hizkuntzaren gaiatea dezunez, elkarrizketa batean, eta behin baina goiagotan irakurri dut, aipatzen zenuen, egia da, ondarragoaken euskera entzuten dela, baina, herriko hizkeran, edo hainbat hizkera entzuten dira, eta aipatzen zenun, hemen ematen du pelikulak ikusi beharrean debate filologikoak izaten ditugula edozein lanen aurrean. Eta seguru asko kritika gehiago izango dira, pertsonaia batek ez duelako erabili, markinako hizkera petoa, tramagatik beragatik baino. Hau pixka lotzen dut esan dezun horrekin, ez? Bai, eta ni gero eta argiago dut, hizkuntzarenak zenbateraino ajola zaigun, eta ulertzen dut, baina zenbateraino ere mugatzen gaituen lan egiterako orduan, ez? Inork ez du, edo inork ez dio, kontutan hartzen aktore estatutar batik Texaseko azentuakin egiten duen, edo New Yorkekoan, edo ez da bere biziko gauza. Nik ulertzen dut zergatik gertatzen den hori, baina hemen bi gauza daude. Batetik, beti pentsatzen dugu, zarautzen jaiotako batek, zarautzen egiten duela bizitza osoa. Adibidez, ez doala Bilbora, ezin dela Bilbon bizi, orduan, Bilbon, euskeraz itutun guztiak, bizkaitarrez imar dute, baina ez bakarrik bizkaitarrez, Bilboko euskeraz. Markinak, ondarrun ez da ondarrutik kanpo ara junden pertsonarik bizi. Edo Donostian, edo zintokitan, ez? Orduan, badirudi hemen bakoitzak gure herritxoan bizi garela, oraindik, eta gero bestetik, eta nik ja aspaldi ez dute barkamenik eskatzen honegatik, nik fikzio egiten dut. Nik ez dut pedagogia egiten, ni ez naiz euskaltzaindia, eta egia esan berdin zaizkit. Berdin zaizkit. Nik ititut pelikulak, edo ititut komikiarekin gauza bera gertatzen zintzen, nien nago hemen jendeari irakasteko gazteek euskeraz egin desaten ez dakizer. Eta gaina, amorroa handia ematen dit. Bai, nabaritza ditut amorru bereziarekin. Bai, porque ez da herri normalizatu baten kontua. Hori batetik, eta gero bestetik, euskeraz lan egiten dugunok, okerrago edo bekiago, eskotan badaukagu sentsazio moduko bat, guri gauza asko eskatzen zaizkigula, ez hizkuntzaren konta, baina gero benetan inork ez du euskeraz kontsumitu nahi. Eta datuak hor daude, orduan hemen denak daukagu aldarri bat, baina gero benetan, ze importa zaigu, Goya sariak, Espainiako sari nazionalak, bide batez, plataformetan ematen dutena, Aquino ekin biba da Euskal Herrian kriston audientziak ditu,
El Conquist, orduan, niri eskatzen zait, euskararena, eta ondarrutar batek egin du markinarrez, baina gero berrealitatea da, besteei, ez zaiela hori aplikatzen. Orduanik, komplejo guztiak aspaldi galdu nituen. Bai, irmoki sumatzen zaitut hor. Eske denek ez dugu, nik anai bat daukat, anaia. Biak era donostiarrak eta biak euskeraz oso maila ezberdinan egiten dugu. Osea, izketan, ohituragatik, lanean... Orduan, hizkuntzarekin daukagun obsesio puta hau, askotan okerrera egiten digula irutzen zait. Egongo nintzateke saio osoa ontaz hitz egiten, Ze asko interesatzen gaia, baina bueno, jarraituko dugu ondarragoak aletzen. Ze badauka zer ikusia gaina honekin, bueno, hizkuntza aipatu dugu. Nik uste, bueno, ondarragoak badituela hainbat elementu, bueno, nolait berezi egiten dutela. Hizkuntza zinematografikoa noski, musikaren erabilera, antzezpen lanak, pertsonaiak nola aurkezten dituzun. Bueno, ikusiko ditugu jarraian bideo batzuk, lehenik eta behin asko aipatu zen bere garaian honako hau. Intro famatu hau, jendeari asko gustatu zitzaiona, eta, bueno, horre, Aitor Etxeberriaren musika bide batez hementxe daukagula viniloa. Intro hau konposatzeko, ez dakit, bueno, neri True Detective datorkit burura, baina ez dakit referentziak, nola okurritu zaizuen intro hau, ze hau ere bazen berritzailea, orain arte, errespetu guztik, baina, eta lasa, nahiak, etik ona, bueno, jauzi bat nabari da, ez? Orain arte, ez genuen horrelakorik ikusi intro batean, adibidez. Zeintzen helburua intro honekin? Bizkat, ikuslean murgiltzaia testu inguru horretan? Bai, amaieratik hasita, nere ustez, ni oso introzalea naiz. Eta oso introzalea naiz, hain zuzen ere, esan duzun horregatik. Nik uste ikusleari ematen dizkio segundu batzuk, gaur egun segundu oso gutxi, baina lehen minutu erdi edo izaten zen, minuta erdi. Ikusi duenatik, sartu behar duen horretara nolabaiteko zubi egiten zuten, ez? Horlako mood moduko bat sartzen zintuen. Neri adibidez, nik Sopranos ikusten nuenean, eta ikusi Sopranos demoraldi pila bat direla, eta kapitulo mordua, nik beti usten nuen aserako intro hori, ez? Musika horrekin, eta ikusten duzu Tony Soprano badola New Yorkseira gerturatzen, da pasatzen ditu bideak, eta errepente telesaila ikusten hasten zarenerako ja bazaude nunbait. Murgilduta bezala zaude hor. Doinu bat dago, hizkuntza bat, irudi batzuk, paisai bait, eta orduan, niri oso, bueno, gustatzen zaizkit pieza gisa, gustatzen zaizkit estetika edo estetikoki, gustatzen zaizkit arrazoi honengatik, eta gure asmoa etzan ez herrirautzaile egitea, zan guri gustatzen zaizkigun introiek egiten saiatzea, edo kopiantzen saiatzea, edo esatea, lortzen dugun, zerbait ederra egitea, ez? Gustuagatik, ez dakit da... Lehen aipatu dezun horrekin, eske denbora guztien lotuta dago, ez euskaldun izatearen horrekin, ez? Gure txikitasuna kendu, edo gure ustezko muga horiek, eta egin gustatzen zaiguna. Jakin, eta gero, batetik ez da modernoa da, garaikidea, ez? Askotan da, garaikidea, eta bestetik euskaldun izateko, eske hainbeste modu dago, ez? Euskerak daukan gauza bakarra da, komunikaz, osea, gu elkar hitz egiteko, eta komunikatzeko, eta nolabiteko, ez dakit identitate bat sortzeko hizkuntza bat da, baina horren barne euskaldun bakoitzak, ez, bizimodu bat, izateko modu bat, ideologia bat, hori da dauka orduan, gurea hau da, eta jazta, baina ez dakit, izan ziteken frantsesa, izan ziteken holandera, ez dakit, berdin zait. Ez zait iruditzen ezer espeziala zenik, orduan, espeziala dela esaten zaigun bakoitzean, ez dakit esatezu, ze ondo, ze jendeari espeziala irutu zaio, baina bestetik esatezu, hostia, hain. Ja, oraindik hor gaude. Bai, hain, ez? Hain txikia gera oraindik. Eta nik nora, ez den dere burua txikitzat euskera egiteagatik, badakit beti gau dela paba, baina orduan hori pizkat nere mitina edo... Ez, interesgarria, segi. Bueno, horretan sakontzen ibili beharrean. Eta titulu hoien ideia nudi jaio zen, edo erreferentziak izan zen dituen, edo nola... Zuk esan dako True Detective bada egia esan erreferentzietako bat, nahi genuena zan, eta hor ikusten da, guk filmatu genituen hainbat irudi, erabiliez genituenak, eta ja filmatzen genituenak esaten, hostia, hau intro bat egiteko edo baleagarriak izan litezke, arpegiek eta saltzen direnean, ez dakizu orduan, gero bazeduen kuadro batzuk ere, autori italiar batenak eta gustatzen zitzaizkidanak, orduan, guzti honekin Jose Walijairen gana jo genuen, Walik proposame bat egin zigun, gero Aitorren musika, ez, orduan, izan zen gauza bat,
Hasieratik zaindu nahi izan genuena, baina hasi ginenean lantzen ikusi genuen, ostia, igual uste genuena, baino ederragoa izan zitekela, ez? Orduan horre ere esfortzu berezi bat jarri genuen. Bai. Bueno, titulotik pertsonaietara egingo dugu jauzi, protagonistak, Nagoreran buruta Eneko Sagardoi, bueno, hainbat aktore ageri dira, baina hau izango litzateke pertsonaien, bueno, ez aurkezpena, ze aurretik badago sekuentzia labur bat, Nagore Aranburu bizkarrez dagoena, margolan bati begira, baina, bueno, jarraian ikusiko dugun sekuentzia hau komentatu nahiko nuke zurekin. Zer da, lehenengo aldi herri honetan? Bai. Begira, justu, hori, da, zu bizarra. Eta hemen zegoen lehen portu zarra. Gero ja portu berriarekin esaten dute hemen biltzen zela Kantauriko flotarik handiena. 70-80 hamarkadetan... Gia turistikoa ere bazea? Ez. Hori zer da? Kukaina. Eta zertarako da? Kanpotarrak zintzilikatzeko. Bueno, ustez oso simplea den sekuentzia bat, baina ze denbora gutxin eta nola aurkezten dian pertsonaiak, ez? Eneko elatua jaten, Nagore Aranbururen ostasun hori eta nola mozten dion. Ez dakit, nola konposatzen dira horrelako pertsonaiak, nola erabakitzen duzu pertsonaiak momentu horretan horrela aurkeztea, pixkat pertsonaien inguruan. Bai, kasu honetan gainera, hor jabetzen bazea badago visualki ere, ez, badago abe bat, zutabe bat biak banatzen dituena, eta gero kontraplano etortzen denen ere etxeak, baina kukaina ere euren artean dago, ez, orduan, hasieratik, bon, sartu nahi, edo ez, subkonstienteki behintzat edo, baina kontatu nahi genuen ezan, bi hauen artean badago la pareta moduko bat, ez, badago zerbait, bestetik ere, zuk esan dakoa, bakoitzaren personalidadea nolabait erakutsi nahi genuen, eta baita ere seriak izango zuen tonua, ez? Piskat, ostasun edo lehortasun horretatik, baina beti ere ironia puntu batekin, ez? Eta gero gaur egun ni horrekin nahiko obsesionatzen naiz, ez? Garaikide izatearekin, ez? Eta kasu honetan, niretzat, ez? Lehen aipatu ditugu, Euskal Noir, Bas Noir, ez dakiz lengo honen norbaitek esan Txapela Noir, eta nila tiro bat gotatzen nire buruari. Txapela Noir gustatuko zitzaizun bereziki, ez da? Bai, asko. Ea zerua hoaken ere hori erabiltzen dugu. Bai, txapa bat egingo dut horrekin. Baina kontua da, niretzat, thrillerra, genero beltza, asmatua dago, gero, generoarekin gertatzen den moduan, generozalea oso generozalea da. Ez, beldurra eta fantasia gustatzen zaionari, beldurra eta fantasia beti gustatzen zaio, gero izango ditu bere favorituak, baina oso zale eskerronekoa da. Nik beti konparatzen du, heavy metal musika zalearekin, ez? Bai. Heavy metal zaleak heavy guztia gustatzen zaio, gero baditu bere, baina oso aldekoa da beti. Ez da kontrakoa, ez da hater bat, ez? Desatuz, ostia, bere herrian atera da heavy talde bat, igual zai asko gustatuko, baina hostia, heavia da. Ikuspuntua konstruktiboagoa izango da, ez igual bere iritzia. Baikorra, alde egiten duena orduan. Generoarekin gertatzen dena da, hori baduela, ez dauka zentzurik, astea, Euskal Noir, azkenea, zuk ematen diozuna da, paisai bat, ematen diozu hizkuntza bat, gure kasuan, baina genero asmatua dago, ez? Gero egiten direna da, horren inguruko variazioak. Nun dago aldea, edo nun dago nere ustez, hau ere ustea da, gure zigilua edo gure marka jartzeko tokia personaietan. Osa, gure personaiak ez dira eskandinaviarrak, ez dira amerikarrak, ez dira inglesak. Eta niri gustatzen zaizkit, tokietako thriller guztiak. Baina nire ustez, eta ni saietzen naizena behintzat da, gure historia hauetan, historia beltz hauetan, pertsonaiak izan daitezen, justo begirada hori emango diotenak, ez? Esatea, ostia, bai, hartzen dituzu gauzak hemendik eta handik eta, baina gauza hauek hemen soilik gertatu litezke zergatik. Personajeak, euskaldunak direlako, kontestu batean jaio direlako, mundu eta paisai batean, bai giza eta bai paisai natural batean mugitzen direlako, eta nik horri atentzio berezia jartzen diot, ez? Pertsonaiaren konstrukzioari. Eta horregatik ez da kasualidadea, hori, Nagore izatea, ez? Nagore ez da Nerea García kasu honetan 22 urteko detektibe bat, ez? Bada emakume bat, ja adin bat duena, bere gora berak ere badituena, baina guretzat, nire ustez, nahiko
rekonoziblea, ez? Zuk personajea, hemen ikusi dugun honetan ikusi duzun, ostia, esatezu, personaje hau bada igual, ez dakit, lagun arte guztietan, kuadrilla, familia guztietan edo, ez, horrelako izaera izan dezakena, ez? Bueno, nik uste hor dagoela pixkat, gurean gakoa, ez? Generoa landu daiteke, baina ez dauka zentzurik Amerikar thriller bat egitea. Bai. Azkenean, Broen edo The Killing edo Forbidden-senek funtzionatu badute ez da bakarrik tramagatik, baizik eta nik uste pertsonaiek badutela, nolabait, izaera hori dagoela itxatxea behien herrialdeko nortasun horrekin. Bai, eta justo hauek aipatu dizuzu, ez? Broen esatzu, neska, emakumezko bat, gizonezko bat, badago ostasun moduko bat, ez dakize, eta nik adidez, hau idazten dezunean, beltz eskandinaviarra, Made of Easttown, badituzu referentzia ezberdinak, ez? Baina, bueno, gauza guztiekin egiten duzun bezala, referentzia horiek hartu, eta esatezu, bueno, eske, ertzaintzatik datorren persona bat ezin du izan polizia eskandinaviar bat, edo amerikar bat. Zergatik, bere realidadea ezberdina delako. Soziopolitikoa, familiarra, orduan gauz horiek baliatu behar dira, ez? Arrakala horiek baliatu behar dira, gurea den zerbait egiten saiatzeko. Amaitzeko ondarragoaken atalau, hizkuntza zinematografikoa oroar nik ustet badala aipatzeko zerbait, eta nik ustet atal guztiak aletuko nituzkela gustora. Baina, egia da, nik uste jendeak telesaila ikusi duela, eta ez badu ikusi, hain amaierako zati bat ikusiko dugu, baina pixkat, simbologiarekin ere nola jolastu dezun, kolorekin, hizkuntza horrekin guztiarekin, nik uste amaierako sekuentzia honekin oso ondo ikusten dela. Hemen ikusten ditugu Nagore Aranburu eta Sara Kozar, autoan, zigarro batekin, eta hemen nola jolasten dezun, hemen bukaeran dagoela koloreekin eta erabilera bat, ez dakit nahi ezun azaldu pixkat sekuentzia hau. Okerrez baldin manago gainera, hemen laugarren norma usten dute, uste begiratu ditu dutela kamerara biek, ezta? Bai. Zer adierazi nahi zenuen sekuentzia honekin? Ikusi, hau da sekuentzia bat, ni seria horrela amaitzen tematu nintzen, eta inork ez zuen hau nahi. Inork da, inork. Bakarrik zinen zu hor. Bai. Ze bazegoen beste amaiera posible bat, baina, batetik, nik nahi nuen zerbait ireki hautzi, bi hauen artekoa, zalantza. Neri zalantza zinean, eta ikusentzunezkoetan eta asko gustatzen zaitez. Hori da, gero eta gehiago faltan somatzen dudan zerbait, da zinera edo pelikula bat ikustea juten zarenean, eta gero eta gehiago gauzak agerikoak dira, ez? Gero eta gehiago lerratuta joaten gara zinera, pantailan jartzen digutena, pantailan proiektatzen den hori gero eta lerratuago dago ere diskursoan, ez? Eta niri hemen adibidez, hor badago, nolabaiteko zalantza bat, Carmen noraino zekien, ez zekien, baina gero noraino zekien ere, Nerea García Carmenek zekiela, ez dakizer, orduan hor, elkar begiratzen dutenean, zigarroa konpartitzen dutenean, hor badago zerbait, zalantza sortzen duena, nolabaiteko, ez dakit, turbiedade puntu bat, eta ez jakintasuna, ez? Eta niri gustatzen zitzaidan, ez jakintasun horrekin amaitzea. Banekielako, hau, gaizki dago nik esatea, baina molestatuko zuela. Bai. Ez que leheno aipatu duzu Sopranos, adibidez, ez? Sopranosen amaierak ere izan zuen polemika, hor beltzera di joan momentu hori, eta jendeak esan zuen, baina ze amaiera da, baina nik uste honekin ere, zu konstiente izango zinala, igual jendearengan nolabaiteko arbulloa edo traba eragingo zuela, ez? Baina agerian gelditzen da ere, zuk ere argi dituzula gauzak. Bueno, eske badago hori baino gauza politxagorik, ez? Horregatik. Arbullo hori sortzea baino, eta berriro banator, eske gero eta pelikula panfleteroak egiten ditugu, ez? Orduan, ikusleari esaten diogu zer pentsatu behar duen, eta zer ikusi nahi duen. Eta hori baino okerragoa dena, osea, gu egileok hori egiten dugu, eta gero ikusle garenean ere, eta hori seriekin asko gertatzen da, pelikulekin baino gehiago, baina pelikulak ari dira serieta eskutsatzen da, gu ja bagoaz, espero dugun hori ikustea. Orduan, serietan asko gertatzen da, zer serie mota ikusi nahi dut, eta zer espero dudan nik serie honetatik. Orduan, espero dudan zerbait, edo espero dudan hori betetzen ez duenean, de repente, decepzio modukoa dago. Gaina, badirudi, ikusle batzuk, gaina, zerbait zordio zula gaina ikusle horri, ez? Osa, sentsazioa. Eta putada da, zeneri ikusle bezala asko gustatzen zaidana da, jun, eta de repente,
buruak eztanda egitea. Eta neri asko gertatzen zaidana da, igual pelikula bat ikustea jun, eta zati batzuk bat ere ez gustatzea, baina beste batzuk liluratzea. Eta de repente, pelikula batean ikusituzu bi sekuentzia. Eta sekuentzia horiek ja betirako mantentzen dituzu, eta esatez, ostia, ze ona. Gero beste askotan ikusi duzu pelikula bat, entretenitu zaituena, gustatu zaizuna, baina gero, ez du sedimentatzen ia ezerk, ez? Eta gaur egun ikusi nutzen euskoen estrategia bat dela, esango nuke, da hori, egin ditzagun lanak, inungo ondarrik utziko ez dutenak, urrengorako toki egiteko, ez? Orduan hor klik ibiltzeko, eta konsumo masibo horretan ibiltzeko. Oso azalekoa, oso labur, asko kexatzen dira edukiak luzea dialako, baina nik uste jendeak ez dituela jendeak lehenengo gauza galdetzen duen askotan da, zenbat irauten du. Ez? Bai, eta hori, badakigu, denak gaude murgilduta horretan, eta estrategia masibo horretan, eta baina horregatik, hauek dira Matrixen sisteman falloak bezala. De repente, alako amaiera bat egiten dezu, eta badakit hainbat jendeek, ja, baina gehatu zea, ez? Esaten, eta zergatik. Behintzat ez, gaur egun iaia molestatzea, bada... eragitea hor zerbait. Arrakasta minimoa lortu duzu, norbaitin molestatu egin badioz. Pelikula zeigia. Zein da zure pelikula, edo telesail gustokoena? Edo zein gomendatuko zenuke? Ez dakit, oso... zaila daula bat aukeratzen. Edo azken aldian ikusi ezun zerbait. Bai, ez dakit, telesaila, ez? Esatearren, ez da... ez dakit dan, gehien gustatu zaidana, edo, asko daude, eta gainak garai ezberdinetan, telesail ezberdinak gustatu zaizkizu, ez? Baina adibidez, nik asko gozatu izan dudana Better Call Saul da. Eta da... Bai, da serie estralurtar bat delako hainbat alorretan. Iruditerian... Better Call Saul niretzat da azken serie klasikoietako bat, ez? Aipatu izan dugunean, Sopranos edo Wire edo, badira hor serie asko non denbora hartzen zenuen personaiak ezagutzeko, Tremeak horretzen ez ikusi nunean, gaur egun Treme izango litzateke serie ezinezko bat. Ze gaur egun fama daukaten DBR eta guzti hauek dira, igual espiritu hori hartu, baina dena azeleratu egin behar dezu, ez? Eta sartu behar dezu gaina orain oso modan dagona, komedia, drama, elementu asko ere sartu behar dira, denetarik izan behar du, ez? El Reno eta ez dakize guzti honetan ere dena, dauka komedia, baina dauka ere tragedia, dauka drama. Hostia, garai horretan, edo garai klasiko horretan, ez? 2 metros bajo tierra, ez dakize, seriek denbora bat zuten, personaiak garatzeko, ikusleok ere, denbora hori ematen genien serie. Orduan neri Better Call Saulekin gertatu zaidana da, hostia, gozatzen dut, porque hain da ona, eta hain besteko talentua daukate, bai guionistek, eta bai zuzendariek, ez, eta planifikazioan, keinu txiki batzuekin lortzen dute kiston gauza mordoa. Ez nik pila bat ditut, hostia, Saulek anaiarekin etxea pintatzen duenean, eta anaiak erakusten duenean zeloa nola jarri, eta gero gauza pila gertatzen dira, eta beak gero etxea berriro margotu behar duenean, anaiak zeloa nola jartzen zuen erakusten dio, edo azten da kapitulo bat, plano batekin, zeinetan, ez dakit, saltzen dira telefono edo argindar kable batean, bota batzuk, eta gero amaierara itzultzen gera horretara, eta bazuen zentzua ikusi dugun hori, orduan, fijatze zera. Bai, egia da. Vince Gilliganek zerbait oso biribila sortu du, ez? Eta maiera zoragarri hori. Bai, baina gero personajeek, ez? Bikote honen gora berak. Bai. Ez dakit, denbora hartzen dezu ikusteko, gozatzen dezu, entretenitzen zaitu, baina badago beste zerbait, ez? Neri, horregatik, ez dakit ona, txarra, edo ez dakit zer. Baina arrasto hau txidizu. Bai, hori da. Eta hori da, ez? Piskat sedimentatu du zerbaitek, eta hori pelikulekin ere, gertatze zait, eta ez dakit, dira, ez dakit, asko daude, nik horregatik, garaian, norbera ere ez da iguala, ez? Pertsona bezala aldatzen goaz, eta... Claro, eta nik adibidez, literaturan gauza, 20 urterekin gustatu behar zaizu errealismo magikoa, eta orain, nik 50 pasatxo ditut, eta errealismo magikoa gorroto behar dezu. Orduan, hori ere bada, ez? Norberaren bizitzaren edo biografian, gertatzen diren gauzak. Nik garri batean akordatzen ez, Nikita Mikhailoven pelikulekin gozatzen nuen, Quemados por el Sol, eta pelikula horiek gustatzen ezkidan, ziurrenik gaur egun ikusiko banitu, ez dakit, igual ez da inbeste. Baina, ez dakit, horre
Eta Herzog gustatzen zaizu. Bai, hombre. Mira, hemen, amaieran gustatzen zait, hemengo nere pelikulen artean opari bat egitea, gonbidatuari, eta kasualidadea, aipatu dezu hasieran hau. Ostia, Hau ez dakit telepatia dan. Ez dakit telepatia den. Baina, claro, badakit, edo esan didate, hori, errodajetan, eta gustatzen zaizkizula errodaje kontuai. Eta, bueno, hau, nahi badezuzuk azaldu, bada pelikula ona izatea zarago, honek badu zerbait errodajearekin zerikusia duena, ez da? Bai, Klaus. Fitzcarraldo, oparitu diot, DVD-a, Herzogen pelikula, Fitzcarraldo. Bai, gainean nik honekin badaukat, oso historia luzea. Honek, Werner Herzogek pelikula filmatzen zuen bitartean, egin zuen egunkari diario bat, ez? Eta gero diario hori argitaratu zenean, La conquista de lo inútil, izenez kareratu zuen, eta bada zinearen oso definizio ederra, ez? La conquista de lo inútil. Egunkari hori oso ederra da, filmaketa batek eta nola funtzionatzen duen, batez ere garai batean, gaur egun izinezkoa litzateke olako filmaketa bat. Baina ni akordatzen naiz, nik pelikula honekin lehen esan dizudanen arira, nik pelikula hau ikusi nuen lehendabiziko aldiz, nire aitona eta amonaren etxean, suposatzen La Clave edo botatzen zuten, ez? Balbinek eta ostiral gauetan botatzen zituzten pelikulak, eta gero debateak egiten zituzten, eta ni pare bat gauzetaz akordatzen naiz, ze oso txikia izango nintzen. Bai, akordatzen naiz, asko aspertu nitzela pelikula ikusten, asko, baina ikusi nuenetik, bizpairu sekuentzia betirako gehatu zezkit hiltzatutak buruan. Ez, eta asko zerikusia handia doka, Klaus Kinskiren personaje hori, baina neri, Amazoniako biztanle natibo horiek, barku bat, mendi batetik bestera pasa arazten duten sekuentzia guzti horietan, lokatza, baina benetan egin zuten, okeraz baldin manaiz, benetan egin zuten itxasuntzi hori. Ez que egon ziren filmatzen 8-9 hilabete, denetari gertatu zitzaien, hildakoak ere egon ziren, baina gauza bat marabillosoa zena, garai hartako zinean, eta nik uste, nik bentsek gustatzen zait berreskuratzea aldudan inean da, momentu jakin batean, adibidez, Werner Herzog eta bere argatzi zuzendaria, sartzen ziren txalupa batean, desesperatuak zeudenean, ez, hor, Amazonas erdian, sukarrak, drogak, zeukaten kriston anabasan, eta esatzen, bum, guazen kamera hartzea, guazen ibaira, eta, filmatzera, aber zer datorren, ez? Eta, badaude sekuentziak pelikuran, filmaketa hoietatik sartuak, ez? Arbolak, ez da. Badago zerbait, eta Fitzcarraldo esatea oso zaila, baina zinema beritea da iaia, ez? Ez da frantsesen rollo guzti hau, baina da, ez dakit, filmaketa bizitzeko modu bat, eta zinea bizitzeko ere modu bat, ez? Ez dena hain, gaur egun, hain modan dagoen, poetikoa eta diskursiboa, edo akademikoa. Gaur egun dena zine guztia da, edo zine asko dago, arte edo zentru kultura garaikide zentruetatik bideratuta, pitxinak, ez dakizer, gero, hori, pelikulek ere itzegin behar dute, agenda dauden gaietaz, eta, hau beste zerbait da, ez? Eta, nik, izugarren maite duan pelikula da, naiz eta gainea hori indikan, badira zati batzuk, aspertzen autenak, baina ez dago geskire zinean aspertzea. Zerbait ez, pantalla zeharkatzen dula, nola baite, esentzia bat. Bai, eta gero gainea, ez dakit, gero aztertu daiteke, baina esatezu, epokazko filma da, ikito zen opera bat sortu nahi duen gizon batena, baina lehendabiziko fotogramatik jabetzea ez dela amerikarra. Osa, ez dela, produkzio estatu batuar hauetako bat, ez baizik, eta beste zerbait baduela, eta horrek ere baduka esarma. Amaitzen jumar dugu, agurtu baino lehen labur bada ere, ez dugu aipatu, zerua hoak, zer esan daiteke, zerbait, aurreratzerik. Bai, bueno, ez dugu esan, baina izango da jarraipena, ez? Nerea Garziaren pertsonaiaren jarraipena izango da, ez? Okerez baldin manaiz. Bai, hori da. Nik bata amaitu genunean, nik baneukan ja gutxi gorara nola jarraitu zezaken edo buruan, eta 4 urte kostatu zaigu aurrera ateratzea. Osea, behin baiagoetan kontatzen, lehendabiziko amaitu genunean, esan ez dut sekula santan berriro alakorik egingo. Porque hau izan zen Vietnam txiki bat, pelikula... Zure Fitzcarraldo txikia izan zen? Izan zen pixka, bueno, a ber, ez zan inoril, baina ni gaia. Baina pandemian zinate gainera. Bai, baina asuntoa da, egin genuela oso modu, errepika ezina den zerbait da, ez? Orain pixka denbora pasa dela, nik kariño zeu ikusten dut, azkenean, 4 astetan 4 atal grabatu genituen. Eta hori, oso zaila, oraingoan zerua baken 5 astetan egin ditugu 4 atal, hori ere oso gutxi dela, baina ura erokeri bat izan zen, baina egia da izan zela oso momentu bitxia, pandemian,
pandemiatik gero ateratzen, buelta, eta jendeak, lehen esan duguna laburmetraiarena, nik uste bertan lantalde tekniko artistiko eta jende guzti egontzan oso implikatuta. Eta orain, zeruak egiterakoan, ikusi dugu 4-5 urtetan nola aldatu diren gauzak, Orain, produkzio mordoa dago, gauzak aldatu dira, iaia ekipo teknikok eta juntatzeko zailtasunak izan ditu, garai hartan ebez ondarruko udaletxarekin eta harremana izan zen zuzena oso ona, gaur egon ja daude film komisionak, permisuak, gaur egon eskatu behar zu permisu bat, denerako, ez dakit noren kartel, gero eta zailagoa egiten zaigu edo burokratikoagoa alako lanak egitea, burokrazia horrek zer esan nahi du? Dirua. Gero eta jende gehiago, mediazio gehiago dago, representanteak, gero eta jende gehiago dago erdibidean pelikula bat egiten dezunean. Orduan, prozesua ezberdina izan da, 4-5 urte pasatu dira narrazioan naturalki, eta esan dezakedana, neri behintzat, nere asmoa zeratik zen, eta gaina gustatzen zaidana da, 4 urte horietan gertatu den gauzarik garrantzitsuna da, Nerea García jaz dela ertzaina. Nerea García ertzainatik kanpo dago, orduan horrek suposatzen du, ja ez daukazula violentziaren monopolioa, ez zarala sistemaren dobremana, eta orduan, zure lana egiteko moduak, metodoak, ingurunea, kontestua, dena aldatzen da. Ez daukazulako, potere hori, ez daukazulako pistola bat, orduan, hori bazen desafio bat, jarretzen du nuarra izaten, baina ja... Txapel nuar, ez. Azkenean hori, lenguan ezakin nun irakurri nun zetaken matraka guzti honen inguruan eta norbetek esate zuela, ha roto el muro de chapelas o el telón de las chapelas. Euskaldun batek esate zuen, Euskaldun batek. Rollo, noticias de Gipuzkoa, edo Radio Euskadi, no? Ya está, es que zengo digo, Koldo Almandoz, eskerrik asko, plazerra, mila esker. Eskerrik asko zure jakintza parte. Ez, mitina, eta... Oso gustora, ordu bete hongo nintzateke. Eskerrik asko, Koldo, mila esker. Zuei, gonbidatzeagatik. Eta zuei, eskerrik asko beste behin entzun eta ikusteagatik, eta hurrengo saioetan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko.